talk. I like the things you wear. I want your number tattooed on my arm in ink, I swear. 'Cause we're the morning. Gabez Takarraneko 10. edizioa bero itogarriaz egin zuten eskerrak arratsaldeko azken ordurako eguraldiak freskatu egin zuen, gauean ekaitza ere izan zen, busti egin ziren bereziki korrika ibili zirenak eta ez lehenengoak helmugaratzen izan zirenak, bai ordea lasterketa geroxeago amaitu zutenak. Horra arratsaldeko 8:00 41 lagunek hasi zuten oinezkoen mendi irteera egin beharreko ibilbidea berbera, mantsoago, oinez, baina hortxe zituzten 25 kilometro eta 1200 metroko desnibel positiboa, eta diogun moduan 41 lagunek hartu zuten horrezku, eta handik 2 ordutara gaueko 10:00 hasi zuten mendi lasterketa. Horrere 41 lagun irteera puntuan. Lasterketak hasi aurretik antolatzaileek eurek eman zizkiguten xehetasun gehiago. Zenbat parte hartzaile dagoz gaurkoan hemen? Oinezkoetan gutxi gora bera 41 eta takarradan 41. Osea, guztira 81 korrikalari edo parte hartzaile. Aurten, pandemia ostian gogotsu hartu dugu jendeak, parte hartzaile kopurua igoin da, jeitxein da, ze giro sumatu dozu hemen? Egia esan, fanzan urtietan baino korrikalari gutxi hau dauz gure artien, baino egia bai, jentia takarradan itxeko goguakin dauela eta inguruko herrixetan eta Euskal Herrixen zidiela karrera diferentiak sortzen, eta adibidez gaur Euskal Herri osuen 14 lasterketa dauz, orduen aukeratzeko bezaia da, ez? Esan dako moduan, mendi lasterketa mordoa dagoela gaur egun, eskoriatzakoak, baina badu bere tokia, eta horrek egiten du bereizgarri, alegia gauez egiten dutela korrikako lansaioa, eta hori askorendako gauza erakargarria izaten da, baita berria ere. Beste gauza asko izaten behar zaten juste kontutan mendi lasterkariek, besteak beste ez galtzea, argiak ondo zaintzea, eta pausoa non ematen duten ondo ikustea. Kontua kontu, 40 lagun oinezkoen irteeran, beste 40 mendi lasterkari korrikako tartea egiteko gertu, eta hasi aurretik urduritasun aurpegiarekin sumatu genituen mendi lasterkari asko. Ze moduz, ze gogo? Bai, ondo. Ze espero duzu, karrera hontatik, helbururen bat badakazu edo... Disfrutatzia, sin más, disfrutatzia, bai. Lehenengo aldixa da? Bai, karrera hontan bai. Eta beste batzuetan ibilitxako ezara? Bai, pare bat inditxut beste herri batutan talan, baina hau lehena. Eurixe hasi da, ez dakit hau aproposadan zuretzat? Bueno, bai, ondikan ez da euria asko egin orduen ondo. Terrenua ondo da, osake bai ondo. Temperaturia? Indauen beruaz gaur, temperatura eskertzen da apur bat, indau bero asko egunien zier eta oina izetxa apur bat egon da ondo. Ze moduz hauz, karrerara begira? Ondo, ontxe, oin arte gongare eskontza batien eta animau gare eta, ze urtetzen dan. Aldaketa potentia eskontzatik lasterketara? Aldaketa galanta, bai. Oitxuta zauz korrika itxera, gabez korrika itxera? Ni hau itzen badot da 4. aldiz itzen dutena. Orduan eukidozu bilakaera bat? Niri hau karreria guztaja pila bat. Gaur eskontza eukiarren ezin gauen etorri, baina azkenien kubata esan dugu, venga, nos animamos eta etorri gare. Ondo, hasieran nervizio pizkat, baina goguekin. Giroa proposa? Justo ontxe bai. Egunean ziar bero asko, baina ontxe ondo nik uste dut. Ze ritual edo ze prozedimentu jarraitzu dozuz gaur egunean ziar prestatzeko? Siesta hon bat nik uste dut. Ze moduz, karrerara begira? Ondo, pizkat urduri egura aldixagatik da, baina, gogotxu. Lehengo aldixa da? Hemen eskoitzan bai, gabez bebai korrika lehengo aldiz, así que, pizkat nervioso horregatik, baina, ingo. Entrenamendu berezirik egin dozue gabara begira? Bai. Nire kirolarixa, preparau dugu karreria, ibilbideak itxen gabeze bai, karrerako tramo batzuk gabezin ditugu, eta prestatu gare, gutxienez ikusteko gabetan, ze pasetan da. Entrenatzailea zarazu? Bai, entrenatzailea. Zela indozu entrenamendu hori, azaldu apur bat zehatza hau zein dozuen? Saiatu gare egokitzen entrenamenduak eguneko azkenengo ordutara, pixkat fateko sartzen frontalakin entrenamenduak, pixkat frontala bajau
ikusmena pixka lantzeko, eta gero ja, entrenamendu normala, aldapako entrenamenduak, tirada luziak eta danetik. Bueno, ze modu zauz, ze itxaropen karrera begira? Bueno, ez dakit ze jende etorrikoan, baina aurten nahiko fuerte nago, Tolosako marato jaindan ator, lehengo iganden da gainan ustez oso postu ona, 2. postu bat eta 29. postu totalen 250 eta bueno, ni oso fuerte bilatzen naiz eta a ber zeite den. Bukatu arte ezin izatea esan baiz pare. Bueno, zer modu zagoz karrerara begira? Bueno, ez da egit, egon ez apur bat preparetan, ze ni normalein atletismoa itxot pistan, ez? Da orduan, lehoko karrea itxoten amenditxik, da bueno, entrenamentuak apur bat aldatu itxugu, da aber zela ateatzen, ez da egit zela ingoten, da rekorridu bezot ikusi, ezik, bueno. Eta gabe ez da, horrek ze sentsazio moten dutzu? Bueno, a ber, hasian ez edo gaizki, oza, ez edo, igual gabez txartu, baina, bueno, ikusitza da, seguraldi noen egun hauetan isen naixo gabez kompetiduti eta, bueno, apura beldurako pilekin da ez da izela mondatuko zen, baina, bueno, ba. Horra bada, gogotxu, 40 mendi lasterkari horiek, gabez Dakararan lasterketaren 10. edizioari ekiteko gertu, aurretik 25 kilometro inguru zituzten, 1200 metroko desnibel positiboa, oraindik etzegoen ibilbidea ondo ikusteko inongo arazorik, kontuan hartu lasterketaren irteera ere ordubetez aurreatu dutela azken ediziotan, lehenago 11etan hasten zuten proba hau, zapatuan 10etan hasi ziren korrika, horra eta hasiera batetik Nerea Amilibia aurrean, emakumezko azkarrena izan zen Amilibia, esango genuke Eskoriatzan parte hartu duen edizio guztiak poltsikuratu dituela, eta aurten alaxe egin du Tolosako maratoian, oso maila politarak utzi zuen joan den astean eta Eskoriatzan berretsi zuen zapatuan sasoi honean dagoela korrikalari veteranoa. Gizonezkoetan, ordu 54 minutu eta 24 segunduko denbora egin zuen Ibai Ormaetxeak, haren atzetik Beñat Agirreurretak 2 ordu 5 minutu eta 21 segunduko denbora egin zuen. Hemen lasterkariak lehenengo itzulia eginda, edo ibilbidearen lehenengo satia eginda eta ostera ere Eskoriatzako plazatik igarotzen hor zeukaten anoa postua, satia azkarrena eginda zeukaten, orain luzeena geratzen zitzaien besteak bestea txorro txinguruetan ibili beharra zeukaten eta horra hasi ziren trumoi, iristu, ekaitz eta bestelakoak. Diogun moduan horre tarte bat atxeden hartzeko aprobetxatu zuten mendi lasterkariek, jatekoak eta edatekoak zituzten hor, 51 minutu egin zituen hor azkarrenak, eta diogun moduan oraindik desente geratzen zitzaien helmugara iritsi aurretik. Eta helmuga ere hain zuzen inguru horretan zuten, ikusten ari zareten puntu horretan anoa postua onduan zeukaten helmuga, lasterketan parte hartu zuten 40 lasterkari horiek. Horra emakumezkotan podiumera igozena, Garasi Abasolo anoa postu horretan geratzen urtragoa eman eta lasterketako 2. zatia egiten eta haren atzetik Maite Urteaga 3. sailkatu zena, lasterketa esan dugu Nerea Amilibiak irabazi zuela 2 ordu 22 minutu eta 4 segunduko denbora eginda, 15. izan zen Amilibia sailkapen orokorrean, eta emakumezkoen borroka horretan 2. sailkatu zen Garasi Abasolok 2 ordu eta 31 minutuko denbora egin zuen eta 8 segundura helmugaratu zen Maite Urteaga, podiuma osatu zuen 3. emakumezkoa. Horra gizonezko azkarrena, horra Ibai Ormaetxea, helmuga zeharkatzen 2 ordutik berako denbora eginda, 1:54 horixe erakusten zuen markagailuak. Ormaetxeak helmuga gurutzatu zuenean, orain arteko ediziotan gazte mailako lasterketetan izan da, horra oinezkoak ere justu denbora tarte horretan helmuga zeharkatzen, hauek 2 ordu lehenago hasi zuten proba, lasaiago ibili ziren naiz eta seguruenik martxa honean, eta horra 2. sailkatua
Etxeko ordezkari bat, Beñat Agirreurreta 2 ordu 5 minutu eta 21 segunduko denborarekin podiuma osatzen hirugarren laguna, Beñat Jimenez 2 minututara, 2 ordu 7 minutu eta 13 segundutara. Horren bestez, Ormaetxeak nagusitasunez irabazi zuen 10 minutuko aldearekin bai, baina bigarrenaren da hirugarrenaren artean 2 minutuko aldea baino etzen egon. Podiuma errepasatu dugu, baina ondoren ere. 4. izan zen Pablo Rego, 5. Mikel Ursua, 6. Ibai Agirreurreta, 7. Daniel Roa, 8. Mikel Galvez, 9. Unai Urbieta eta 10. Javier Arkonada. Eta lehen aipatu moduan jarraian ikusiko dugu Nerea Milibia horra azkenengo zuzenean, ordu bat eta 22 minutuko denbora eginda, gabe ez takararan hainbatetan irabazi duen Mendila azterkaria, Eskoriatzako helmuga gurutzatzen. Haren atzetik horra Garazia Basolo eta 3. podiuma osatzen Maite Urteaga Irudiotan 2 ordu 39 minutu eta 2 segunduko denbora eginda. Bueno, zorionak Nerea. Bai, eskerrik asko. Esan dozu indartxu zentozela eta espero zendun ezta? Bai, espero nun, baina, bueno, nik esan dizuten bezala bukatu arte, omina hartu, ez da jakiten, da, bueno, geho gauez korrekaitia oso desberdina da. Urdun, bukatu arte, ne gorputza fuerte zeo, baina, bueno, ala da, urten, ala da. Ze moduz joan da? Oso ondo, ni oso guztua, bueno, 16-17 hor, pixka lainuak inda hor, pixka bildurtu naiz, porque espezialista naiz galtzen, baina, bueno, beste batekin ni joan da oso ondo, oso ondo. Tximistape ondia, trumoiak, danetik apur bat. Bai, hoi da, nahi bildur pixkat emateit, baina, bueno, gora behitu, gabe aurrea bakarri behitu eta segi. Bueno, Ibai, zorionak. Eskerrik asko. Ze moduz joan da? Ondo, gustora, bai. Eguraldixak lagundu da hor tximistak eta danetik egonda, ez dakizu zela sentidu zaren? Ondo, ni suerti hauk eta ez duzta errapa denpoa txarrak eta ondo, bero, aukeran, baina bueno, ondo, bai. Markia indozuna, bueno, ez da makala, espero zendu nolako denboran ibiltzia? Bai, bueno, natorren oingo aztien desiru eta puntetia eta natorren holan disfrutetan, eta ondo urten da eta gustora, bai. Lehengo aldixa parte hartzen dozuna? Ez, beste 2 aldiz hartu parte, baina kadetetan o juniorretan, bai. Bestela, mezuren bat rekalkatzeko, ero azpimarratzeko? Girua, da, egondan girua, tipo, olako denporiaz eta antximista eta bastante zazen goizan, eta jendia egonda motorrien eta igota eta ambiente hona egonda. Espero zendu, 3. postu hori? Bueno, ez gende neska asko, así espero nun, ere 3., 4. hola gehatzea, baina, bueno, lehenengo eta bigarnako zona zia, baina, bueno, aldan nahin da. Lehenengo aldixa da lasterketa honetan parte hartzen dozuna? Bai, beste karrera batzukin izan ditut, eta gauez ez dituti noain arte, eta Eskoriatzako lagunak eta pentsatu ez bai ningoet gabez karrera bat, eta politaiek gustatu zai rekorri bat. Erez isa ez, eta gainera, eguraldixa be, tximista, trumboia, eurixa, danetik eukido zuen. Txorrotzarte ez du euki ezerre, baina gero jakore iritsi ganean punta eurila segutagu, belaino bat esan dugu, iritsiko alia bera, baina, bueno, bukaeran argi gabe gehatu nahiz, zea linterni gabe, eta, bueno, iritsi nahiz ala nola. Zaurra ikuspenak beteta? Oso beteta, bai. 3. postu bat, nagoen espero inoiz nik hau, oso poesik, bai. Ondo joan da bestela, eguraldixa, girua? Bai, momentu baten goizen hotza, unaz tirantetan eta hotza, eta egondan momentu bat ez zara asko ikusten eta, baina bestela bai, temperatura eta ondo. Ez da bine eurixa gainera, perfecto. Galtzeko bildurrik ez dozu euki? Momentu baten bai, ez zan asko ikusten eta esan dut, galdu bina zen, baina sortia eukidot, bai. Hemen eukido zu helmugan be animuak zeinek emon? Bai, ekipokuak, eskualekuak, kuadriakuak, familixa, bai, oso pozik. I like the things you wear. I want your number tattooed on my arm in ink, I swear. Cause when the morning comes, I know you won't be there. But every time I turn around, you're there.